oso ona da, baina esango nuke lau urteren ostean abesti hoberenak ere dizira batzen dutela, eta iruditzen zait diskurtso hau lau urte baitan struktura berekin, kontzeptu berekin errepikatzen ari direla. Iaz, bronka zatia guri tokatu zitaigu, nik taldeari, eta aurten atxebildurik tokatu zaioa bere diskurtzen bronka zati hori. Baina azteko, salaketa txiki bat egin behar badaukat, txiki bat, izberra errepikatzen doana, udaletxe honetan niretzako udatan desberdin baten, baina bosgarren aurrekontuak dira, eta aurten esan behar dut lantzeko denbora motzenak izan direla. Bai lanketa eta baita informazioa, gure ustez, berandu dira, pertsona teknikoa oso errendu desorkia bultzatu da, eta baita ere gogorez nahi dugu urteetan eramandako pertsonan kudeaketa okerraren ondorioz, udaleko giza baliabideak oso egoera zailan daudela. Eta honek karri duena, adibidez informazioa tarteka heltzea, berandu, eta bat beste oposizioari emandako denbora asko zaindu du aurrekontuen analizi eta behar bezala egitea. Pizkatea zuzenduz aurrekontuetara, Anuska bozeramaileak azalduten bezala, Iota eta presidentzat. Aurrekontu hauek eraikitzaileak dira, integratzaileak, beharrezko bezala aurkezten dituzte, baina gure alderdiarentzat ezinezkoa zaigu ikuspegi hau partekatzea. Aurrekontu hauek gizarteko zati handi bat gure ustetan atzean uzten bai ditu. Gainera zati ahulberena eta behar handiak dituena. Aurrekontu hauek gainera gizarteko ezberdintasunetan sakontzen dute. Erakunde publikoak aberastasuna banatzeko dituen erremintak erabiltzen ditu, bai. Baina nola, gizarteko klase altzuenei mesede eginez azpian dituztenen kontura. Eredu privatizatzaile bat egonkortuz, fiskalitate atzerako aurrera eramanez eta herriko sektore pobreenen egoera garrituz. Hau da aurrekontu honetan, 12 botoen bidez inposatzen duten proiektu politikoa. Omizioz edo jakintasunez, Jeltzale eta Sozialisten Aliantzak alde bakarreko errealitate bat marrazten digu arrasaten. Hainbat proiektu eta inbertsioetaz hitz egiten zaigu bertan. Eta noski, batzuen beharra partekatzen dugula. Baina aurrekontuaren osotasunak arrasatearen errealitate gordinenak hazten ditu. Prekaritatea eta pobreziaren kronifikazioari inolako lehentasunik eman gabe. Eta gure papera ez da proiektu gaingarri bat saltzea esateko klase altuen gozamenerako. Gure proiektu politikoa, elkarrekin arrasatearena, langile eta haien familien oinarrizko eskubide eta bizi-baldintzak bermatu eta areagotzea datza. Badakigu hauek ez direla oso erosoak, baina gure irakurketa katastrofista bat. Pobrezia eta prekaritatearen sakontzea Gipuzkoako Aldundiak orain dela aste batzuk, egun gutxi batzuk, egin berri duen azterketa horretik erakarretako datuek baieztatzen dute. Tamalez, ez daukagu garrasteko datu zehatzik, ez bai da pobrezia eta prekaritatearen neurketa estatistikorik aspaldi baten egin. Proposatu dio Aiot eta PSOE-ri 2020ako egitea, baina ez diguten hartu. Agian ez dute errepideen errealitatea ikusi nahi, baina daukaten botere posizio ekonomikotik empatia pixkak izatea ez legoke batere gaizki. Azterketa honek, Aldundiak egin duen azterketak dioenez, 3.600 baino herritar gehiago pobreziaren mugaren azpitik bizi dira herrian, 16,4. 1.200 pobrezia larrian gainera. Langabezia 1.000 pertsonatik gora egonkortzen ari da hilabetero. Eta lan baldintzen prekaritatea areagotu. Enpresa handi metekinak etengabe hasten doazen linean. Honek egoera latz bat eratu du. Lan izan arren pobrezian bizi diren langileak. 1.000 arrasaten. Azterketak berak dioenez, pobreziaren arrisku faktore handienetarikoa alokairuak dira. Etxebizitza gastuaren ondoren, 4.000 herritar erortzen dira pobrezia mugatik azpira. Guzti horren artean, sektore forpatuenak, etorkinak, 160 pobrezian bizi dira eta 125 pobrezia larria. Langabeak, guraso bakarreko familiak, gazteak, emakumeak ere sektore forpatuenak dira.
Hau da, gure ustetan, aurrekontu hauen bitartez udal gobernuak atzean eta ahaztuta uzten dituenak. Edo ahaztuaz ezean, beste alde batera begiratzea erabaki duena. 2020an, 1,4 milioi euro gehiago izango ditu udal honek, besteen artean, tasak igota aipatutako sektore guzti hau. Familia langilei, langabeei, merkatari txikiei, aurrera ateratzea zailago egingo zaie. Aldi berean, jarduera ekonomikoko zerga ordaintzen duten enpresek, milioi eurotik gora fakturatzen dutenek, gutxiago ordainduko dute 2020. Hau aberastasunaren banaketa antisoziala ditzake. Hurrengo urteko aurrekontuen hazkundea 4,4% da. Hortik puska handi bat pertsonal gastuetara joango da. Ondo, enplegu publikoa defendatzen dugu. Eta udaltzain plaza horiek, adibidez, oso beharrezkoak dira. Baina ezin dugu ahaztu puska horren barnean, politikari liberatuen igoera, zuen soldataren igoera ere, puska horretan sartzen dira. 4,5%ko igoera. Bitartean, gizarte zerbitzuen aurrekontua 0,3 igo duzue. Guretzat zifra oso esanguratsuea da, eta ezin dugu eredu hau defendatu. Hala ere, eta itxaropen handirik izan gabe, negoziaketari aurrera egitea erabaki genuen. Egia da gure proiektuak zuenarekin zerikusi askorik ez duela. Baina gora sozialen aurrean eta krisi idiritzen duten beste lapurreta ekonomiko baten atarian, langile eta hauen familien eskubideak eta bizi-baldintzak hobetzeko proposamenak eraman ditugu negoziaketa horretara. Esan bezala, etxedarpen gutxiekin eta susmo askorekin, hain denbora eskasa izatea, ez zigun konfiantza asko ematen. Gure proposamenak honako izan dira. Errenta gutxiko familia eta norbanakoentzako alokairu sozial letrako diru laguntza, udaletik enplegu zuzena sortzeko lana, gizarte larrialdietarako laguntzaren partidaren ereneigo eta irizpideak behar sozial gehiagotara zabaltzea, arrasten pobrezia eta prekarietatearen neurketa, erabiltzen ez diren etxebizitzak alokairu soziala bideratzeko jabei zuzendutako programa, lege hipotekario berriaren aurrean kaleratzeak ekiditeko zerbitzua, herrikoaren kalitatearen azterketa sakoan egiteko beharrezko baliabide ekonomikoak jartzea, privatizatutako udal zerbitzuen azterketa eta bermunicipalizazioa eta eskoletan segregazioari aurre egiteko diagnosi eta ekintza planak. Era batera edo bestean, batzuetan zuzenean ezezkoa emanez edo bestetan proposamenen edukia minoratuz eta beharrezko baliabide ekonomikorik jarri gabe, minimo hauek aurrera ematea ez da posible izan. Aurrekontuaren ehuneko 2koarekin, posible da sektore hauen alde neurri batzuk aurrera ematea. Bizitza pixka bat erraztu eta hobetzea. Udal gobernu honek ez du nahi izan eta guk ezin dugu gure abstentzioa apur batzuengatik saldu. Ezezkoa emango